Kriptomonetek izugarrizko energia kantitateak xahutzen dituzte. Adibidez, Bitcoin kriptomoneta ospetsua herrialde batzuk bezainbeste kontsumitzera iristen da. Hau ikusita, kriptomonetak minatzeko beste soluzio batzuk aplikatzen saiatu dira. Jarraian, gaur egun askotan errepikatzen den egoera bat aurkeztuko dizut istorio baten bidez. Bertako protagonistak Nerf Minero eta Joseja dira. Nerf Minerok kriptomoneta meatze bat du. Honek elektrizitate gehiago behar du. Joseja aldiz, zentral termiko baten jabe da. Ei, utziko zure hondakinak! Noski! Nerf Minerok Josejaren hondakinak errez kriptomonetak sortzeko energia kantitate handiak lortzen ditu. Joseja, gehiago mesedez! Eman egurra, gazte! Honek arazo handi bat suposatzen du, izan ere hondakin hauek erretzeak gas asko askatzen ditu, eta hauek izugarri kutsatzen dute. Eta honela, apurka-apurka konturatu ere egin gabe, Nerf Minerok eta Josejak izugarrizko kaltea eragin diote ingurumenari. Honek ezin du honela jarraitu. Kriptomonetak desagertu egin behar dira. Hauekin amaitzeko bi aukera daude. Batetik, Txinaren eredua hartu dezakegu eta kriptomonetak ilegalizatu. Baina hau mundu osoan egin beharko litzateke. Beste aukera errazagoa da. Kriptomoneta handiena, hau da Bitcoin, suntsitu dezakegu bezeroen 51% edo gehiago lortuz, eta transakzioak faltsifikatzeko aukera eskuratuz. Honetarako soilik 5.000 milioi dolar beharko litzateke. Beraz, egin dezagun bat eta ekidin dezagun hondamendia.